Ongi etorri guztioi, Donald Trumpen mugazergen aurrean mintzatu dira Euskal Herriko agintariak. Maria Txibitek Donald Trumpen mugazergek eragindako krisiari aurre egiteko neurriak iragarri ditu eta Imanol Pradalesek berriz 90 eguneko atzerapenak elkarrizketari bidea ireki ahal izateko itxaropen agertu du. Nafarroan, PAI programan dauden ereduko familiek elkarretaratzea egin dute ingelesezko orduen igoera salatzeko herri berri, Sarriguren, Tafaia, Buztintxuri, Noain eta Garesko ikastetxe publikoetako familiek oinarrizko ikasgai batzuk ingelesez izatea derrigorrezkoa dela salatu dute. Itaiak Xingar feriako ekitaldi nagusia eten du Baionako herriko etxea seinalatzeko asmoz. Itaiak ekintza bat egin du Baionan herriko etxeak festetan sustatzen dituen makrofesta ereduak eraso sexistei bidea irekitzen diela salatzeko. Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza sindikatuek lanuztei ekingo diote berriz. Salatu dutenez, hezkuntza sailaren azken proposamena ez da nahikoa eta ondorioz beste astebeteko greba deitu dute. Maiatzaren 12tik 16 egingo dute greba. Migrazio abentura baten kronika da minan, 2019an idatzi zuten liburua Ibrahima Balde Konakritarrak eta Amets Artzaius Lapurtarrak. Iaz sortu zuten istorioaren antzerki formatua eta ikuskizunaren berri izateko gurean izan da Mikel Kalle aktorea, adi esandakoari. Ongi etorri guztioi, Hamaika telebistako aktualitate solasaldira. Asteotako kultur elkarrizketan antzeslan bati helduko diogu. Gurean dugu Mikel Kalle, minan antzeslaneko interpretetako bat, ongi etorri Mikel. Kaixo. Kaixo, Mikel, konta iguzu zer modu zaude? Ondo, gogotxo elkarrizketarako, ia ze zatia daukedan. Elkarrizketa pila bat egingo zenitun gaur daño jada, minan antzeslanarekin, zer modu zabiltzate birarekin? Oraintxe bertan gaude ja biraren azken txanparekin, gutxienez temporada honetako azken txanparekin. Normalean antzerkiak egiten dira urritik edo iraietik eta ekainera arte, eta hori ja udara begira. Udara begira, oporrak heltzeko, ez da, gogotxo. Orain bai, hasi gaitezen hasiera-hasieratik konta iguzu, minan nondik datorren, zertaz doan? Minan antzeslana, minan berez sortzez da novela bat, Amets Artzaiusek idatzitakoa, Ibrahima Balderen historia kontatzen duena. Hau da, Ibrahima Balde zaoz kontatu zuen, Ametsek eskuz idatzi zuen, eta gero ja arte dramak taularatu egin du. Minanek hitzak berak esan nahi du anai edo arreba txikia, eta liburu honetan eta baita antzeslanean kontatzen dena da Ibrahimaren bidaia, Ibrahima Balderen bidaia, Ginea Konakritikasi eta Europara etortzen den arte. Ibrahima atera zen bere herrialdetik bere anaiaren bila, eta bide horretan bizi izan zituen esperientzia guztia kontatzen dira, torturak edo dena delakoak. Básicamente kontatzen dena da bidai migratorioa. Ibrahima Balderen hitzetan, bere esperientziatik, baina badakiguna dela jende asko eta askoren historia. Ibrahimaren bizitza kontatzen du, bere bizitza pasarte bat, bizitzaren pasarte bat behintzat. Hori da. Hau da, Europara heltzen den bidai hori, ezta? Hori da, bai, bera urten zen Konakritik ez dakite zenbat urtekin, 17 bat urtekin bere anaia txikiaren bila, eta hori, eske kontatzen da, Konakritik hasi eta bidai migratorioak ekartzen dituen sufrikario guztiak, trafikanteak, mafiak, polizia, bide horretan migranteekin lukratzen diren eta migrantetaz edo haien kondizioataz lukratzen eta esplotatzen dituzten pasarte ezberdinak kontatzen dira, baita guk normalean migrazioaz edo hitz egiten dugunean
aipatzen dugu batez ere Afrikako kostetatik ateratzen direnetik eta ona heltzen diren arteko pasarte hori Mediterraneoa gurutzatzen edo Senegaletik Kanariesetara joeten, eta normalean hori tarte arriskutsuen da eta hori aipatzen da eta horri hiltzen da pilo bat jende, baina kontuan eduki behar dugu ere migrazioaren parte oso handi bat geratzen dela Afrikan bertan, ezin atera, ez aurrera, ez atzera. Eta pixka bat, naizta ez den hainbeste sakontzen horretan guk kontatzen duguna da Ibrahimaren bidai hori. Eta berak ere azkenean kontatu zuen historia hori eta baietz esan zuen antzeslan egitera eta uste duelako beharrezkoa dela ere jendeak ikustea normalean kontatzen ez den parte hori. Ibrahimak Amets Arzayurezekin batera egin zuen liburua eta lehen pertsonan azalduta kontatu dago, baina antzeslana hildo beretik doa edo zerbait desberdina egin nahi izan duzue? Bueno, desberdina bai edo bai, esan nahi dut, azkenean beste arte espresio bat edo beste mezua bidaltzeko bide bat izan da bai edo bai ezberdina izango da. Baina nik uste bai zuzendaria momentu oro saiatu dela izaten oso fidela liburuari. Esan nahi dugu guk ez dugu ezer asmatu, ezin genuen ezer asmatu, azkenean benetako historia bada, liburuan kontatzen duena da, asmatu ez dugu ezer asmatu, beste kodigo batean jartzen dugu eta horrek ekartzen dugu ezberdintasun batzuk edo kontatzeko beste manera bat agian, baina nik uste bai hizkuntzan, Minanek badauka zerbait oso berezia hizkuntzaren aldetik, Ametsek lortu zuen Ibrahimaren hitz egiteko era hori euskerara pasatzea eta Ibrahimaren poetika trasladatzea idatziz eta gu ere uste dut saiatu garela hori antzeslanera eramaten. Eta bai, lehenengo pertsonan dago kontatuta liburua eta antzeslana ere protagonista Ibrahimaren papera hartzen duena da Sambu Diaby aktorea eta bera zuzenean mintzo da publikoarekin. Esan nahi dut lehenengo pertsonan Ibrahima izango balitz bezala liburua irakurtzean jasotzen duzun sentsazio hori bezala zuri ari dela hitz egiten pixka bat hortik. Eta gero beste hiru aktoreok, garela Ander Lipus eta Jara Irazuzta eta hirurok, guk egiten dugu ekintza delakoa. Osea, bera kontatzen du eta guk ekintza antzesten dugu, bera sartzen da, sartu eta urten joko horretan ibiltzen da. Hiru interprete zarete beraz, baina zenbat pertsonaia egiten dituzu, antzesten dituzue? Gara 4 interprete guztira, hori, Sambu Diabyk egiten du Ibrahimaren papera, bera hori bakarrik egiten du, eta azkenean holtza gainean ordu eta erdiz bera ari da. Eta gero beste hiruron artean bakoitzak egiten ditugu 15-20 pertsonaia bitartean. Orduan horri biltzen gara hor atzetik arropak aldatu, ez dakit nola korrika biluzik alde batetik bestera, aldagun moduen. Nolakoa izan da antzeslan hau prestatzea, zenbat osatu duzu lantaldea, konta eguzu? Antzeslana prestatzea izan da prozesu nahiko, denporan luzatu izan dana, zorionez aukera izan dugu hori eitzeko, ez dela izan prozesu bat espres. Guazi ginen sorkuntzan 2023ko ekainean. Sartu ginen aktoreak, zuzendaritza eta dramaturga eta seguruenik aurretik hasi ziren lanean. Eta egin izan dugu lan, astebeteko egonaldietan, 2 hilabetean behin, entseguekin, horrela denpora eduki dugu aktoreak testua ikasteko, liburua irakurri eta berri irakurtzeko, bakoitzak bere prestaketak, behar dituen prestaketak egiteko. Lantaldea osora ez dakit, 20 pertsonek igual osatzen dute, gero eszenatoki gainean jendeak ikusten duena 4 pertsona dira, baina gero berez, teknikaria dago, aktore zuzendaria, Manes Fuchs izan dela, bigarren zuzendaria Filip Duku izan dela, teknikan eta kartelaren diseinuan Mikel Unamuntzaga, arte dramako kideak diren Jasone Parada, Irantzu Azpeitia, eta gero jantziak egin dituena, musika egin duena, eszenografia egin duena, egonalko nintzen hemen goiz osoa, baina azkenean antzeslanaren osotasuna talde osoak egiten du. Aipatu dugu hasiera-hasieratik Ibrahimaren bizitza kontatzen duela istorio honek, ezagutzeko aukerarik izan duzue? Bai, prozesuan zehar ez dugu eduki, bera oraintxe bertan Madrilen bizi da, Madrilen ari da lanean,
Eta etorri zen Arriaga antzokira ikustera antzeslana, ikustera, berak ez zuen ikusi, bai ametxek babestuta, baina baita ere azkenean bere historia delako, nahiz eta berak euskara ez duen ulertzen, antzerkiak badu hori, nahiz eta hizkuntzaz jakin zuk ezagutuko duzu historia eta gehiago zure historia propioa bada, eta kontatzen diren gauzak ez dira bat ere errezak eta inorke luke nahiko bere bizitzako atal oso gogorrak berriro izpilu baten aurrean eukitzea. Baina, etorri zen Arriagara, gurekin igo zen estreinaldi egunean holtzara, eta gero joan ginen pote batzuk hartzera, apaltzera, eta bai, nik hor berarekin koinzitut hor bakarrik, baina arte dramako kideek badute harremana berarekin, edo WhatsAppez, edo etortzen da, ametxekin harremana dauka, nik horrez agutu nuen, horreukin nuen aukera berarekin egoteko, eta horri bilen gustora trago bat hartzen, eta... Begira. Gaiarekin lotuta, bada, azpimarratu nahiko zenuken zerbait, ikuslei esan nahiko zenieken zerbait? Bai, ez dakit, zerbait gehitzearen, antzerkiak hori, lortu alduela nolabait ere gai hau, ez dakit, justo oraintxe bertan arte sorkuntzaren edo antzokien programazioen edo danalakoan gai hau horre erdigunean jartzen, espazio txiki bat ematen gai honi. Nik pertsonalki uste dute antzerki hau beharrezkoa dela, baina ez dela bakarrik nahikoa antzerkiarekin. Eta justo migrazioaren gaiarekin beharrezkoa dela jendeak haiek denok pausu bat aurrera ematea, arrazakeria konfrontatzea, aurre egitea mezu arrazista eta xenofobo guztiei, gaur egun asko edatzen ari direla eta beti dira gehienetan etorkinen kontra, ez dakit txibo espiatorio bezala, gure gaitzanak haien errua izango zian moduen, orduan ez dakit norbaiti laguntzen badio jakitzea zer den bidai hori eta zergaitik etortzen den jendea, ez delako etortzen ona nahi duelako, horretarako ere balio izan duelako, o balio alduelako minanek. Orduan, hori da esan nahiko nuena. Eta amaitu aurretik, Mikel, badakigu antzeslea zarela, interpretea zarela, beste interpretazioren bat edo egiten zabiltza gaur egun, aurrera begira ze lanetan zaude prestatzen? Oraintxe bertan kontatu dizuan bezala, minanekin ez dugu eukitartea ere beste proiektu batzuetan parte hartzeko gutxienez ez denbora asko eskaintzen beste gauza batzuetara. Ez da zerbait oso normala, antzerki munduan normalean aktoreak ibiltzen gara edo ibiltzen dira 1000 proiektutara eta alden moduan hilabete amaierara heltzeko, baina baita ez dakit asetzeko nolabait. Oraingoz minanekin topera, uda honetan emango ditugu beste ekida artekimen sozialistarekin ibili izan naiz antzesle bezala eta kidea naiz eta orduan sorkuntzetan eta horri biltzen gara talde anitz bat eta uda honetan emango ditugu plaza gurea da antzeslanaren emanaldi batzuk azken plaza batzuetan eta igande honetan adibidez estreinatzen da Kafe Antzokian bigarren ezarezti etorkizunaren aurrean antzeslana eta horre ibili izan gara talde handi bat sorkuntza prozesuan eta zorionez parte hartu ahal izan dut pixka bat atzeragotik, baina gonbidatzen dut jendea ere hurbiltzera horretara. Eta horra begira ere seguru holtza gainean ikusiko zaitugula beste antzeslan askotan. Orain amaiera emateko elkarrezketari joku bat egingo dugu, beste elkarrezketatuekin ere egiten duguna, nik 3 hitz emango dizkizut banan-banan eta zuk burura etortzen zaizut lehenengo gauza esan beharko didazu. Ez da erreza, baina bueno.
Lasai ego, ze momentuko jokoa izaten dut. Vale. Bueno, prest? Ez, baina. Muga. Eriotza. Ibrahima. Balde. Minan? Anaia txikia. Eta honekin bai, amaiera mongo diogu elkarrezketari, Mikel, eskerrik asko gurean izatearren. Bai. Urrengora arte edo, aber. Ajuria Eneara goaz orain, Carlos Garaikoetxea lehendakari ohia omenduko dutela iragarri du Eusko Jaurlaritzak gobernuaren 45. urteurrenean izango da. Eusko Jaurlaritzak omenaldia egingo dio Carlos Garaikoetxea lehendakari ohiari Ajuria Enean. Ekainaren 16an ekitaldi instituzionala egingo du. Lehendakariaren lehen gobernuaren 45. urteurrena eta estatutu aldiko lehen Eusko Jaurlaritzaren gobernu kontseiluaren lehen bilera direla eta. Baieztatu dutenez, Imanol Pradales lehendakaria izango da ekitaldi horren buru. Lehendakaritzak jakinarazi du ekitaldia aurrera eramateko Ajuria Enea jauregia aukeratu izana, ia 4 hamarkadako diktadura eta errepresioaren ostean garai berri bateko ikurra delako izan dela. Horren harira, lehendakariak adierazi du Garaikoetxeak gidatutako lehen gobernu horrek ezegonkortasun politiko eta sozial izugarrizko egoerari aurre egin ziola, ilusioak eta itxaropenak markatuta, baina baita zalantza sakonek ere, orduan jarri baitziren herri moderno eta demokratiko baten oinarriak. Nabarmendu du gainera lehen Eusko Jaurlaritzaren lan horri esker lekuko hartu dutenek oparotasunean eta ongizatean hazten jarraitzeko tresnak izan dituztela. Horrela, gaitasun horiek indartzen eta zabaltzen jarraitu behar dutela gogorarazi du. Carlos Garaikoetxea 1980ko apirilaren 9an izendatu zuten Jaurlaritzako lehen lehendakaria. Legegintzaldi horretan, kontzertu ekonomikoa berreskuratu zen eta Osakidetza, EITB eta Ertzaintza sortu ziren. 1984ko legebiltzarrerako hauteskundeen ondoren berriro izendatu zuten lehendakari, baina 1985ko urtarrilean kargua utzi zuen. 1986an Eusko Alkartasunako zerrendaburu izan zen Gasteizko legebiltzarrerako hauteskundeetan. Sortu berria zen alderdiak 13 eserleku lortu zituen. Lan gatazkei dagokionez BSH-ko langileek elkarretaratzea egin dute asteazken honetan Nafarroako industriaren elkartearen egoitzaren aurrean. BSH-ek Eskirosen duen lantegiko enpresa batzordeko kideek bilera bana egingo dute datorren ostiralean Madrilen Lan eta Industria Ministerioaren egoitzetan multinazionalak ekainerako iragarritako lantegiaren itxieraren balizko alternatibak aztertzeko. Lantegia itxita 700 pertsona inguru geratuko dira lanik gabe. Etxetresna elektrikoen fabrikako langileek elkarretaratzea egin dute Nafarroako industriaren elkartearen egoitzaren aurrean. Jose Juste BSH Espainiako zuzendaria da presidentea. Enpresa batzordeko presidentea den Juanjo Hermoso de Mendozak komunikabideen aurrean salatu duenez, BSH-ek lantegia ixteko asmoa iragarri zuenetik 4 hilabete igaro direnean, enpresak betoa jartzen jarraitzen die sindikatuek Nafarroako gobernuarekin egiten ari diren bileretan. Enpresa batzordeak esan duenez, helburu oso argia du. Elkarrizketarako espazio hori ezartzea multinazionalaren epeak malgutzen saiatzeko eta jarduerari eusteko ziurtasun eta berme osoz etorkizuna eman diezaieken industria proposamen bat iristen den bitartean. Kulturarlora egingo dugu salto orain Donostiara goaz, bertan baitugu Dane Arbeo lankidea. Tabakalerak situazioak proiektuaren 5. erakusketa inauguratu berri du birika bezain elastikoa izenekoa Nairina Arrasel artistak egina da bertako eskolekin eta familiekin. Helburutza dute jolastea, zentzumenak aktibatzea, ikastea eta artearen arloan esperimentatzea eta horretarako areto osoa kuxinez eta puzgarriez bete dute kolore ezberdinetako kuxinez eta honen bidez birikak islatu nahi dituzte. Dakizuenez, situazioak eta bakalerak sustatzen duen erakusketa programa bat da. Jada 5. edizioan gaude. Urtero, udaberrian antelatzen dugun erakusketa programa bat da. Urtero artista bat gonbidatzen dugu, instalazio bat sortzeko, aldi berean erakusketa bat dena eta aldi berean haur eta familientzat jolasteko eta esperimentatzeko gonbidatzen duten paisai bat sortzeko. Prozesua berezia da beti, artistak ez du bakardadean sortzen, baizik eta talde osoarekin,
familiekin batera lantegietan, eta kasu honetan IPI Karmengo Ama eskolarekin eta Herrera ikastetxearekin lankidetzak lantegietan garatu dute gaur ikusiko dugun imaginario ederra hau. Ostegunero lez, pantaiak euskarazeko Gaizka Izagirre dugu gurean. Kaixo Gaizka? Kaixo, egunotan ere euskarazko eduki oso interesgarriak iritsi dira. Adi! Lehenengo proposamena primeraren ikusgai dagoen dokumentala izango da. Urak eginen du bide. Dokumentalak adituen eta pertsona ezagunen elkarrizketa eta destigantzen bidez, gaur egun euskarak ikusentzunezkoen munduan duen egoera aztertzen du. Hizkuntzaren normalizazio prozesuan ikusentzunezkoek nolara egiten duten eta euskarak aro digitalean aurrera egiteko ze erronka dituen aztertu dute egilek. June Agirre, Alex Altuna eta Oier Markotegi Mondragon Unibertsitateko ikasleak dira zuzendari, egile eta ekoizle, eta pantaiak euskeraz mugimenduarekin elkarlanean garatu dute proiektua. Elkarrizketatuen artean Itziar Ituño, Kike Amonarri, Antxon Telleria, Libe Bimenza, Alex Aginagalde eta Idurre Eskizabel daude besteak beste. Filminen aldiz Nikap, film irlandarra gaelikoz euskarazko azpidatziekin. Azpitituloak.eus herri ekimenaren laguntzari esker egin dituzte azpititulo horiek, filminez gain beste herri eta hiri batzuetan ere emango dute filma pantailaldiaren testuinguruan. Izenburuari erreferentzia egiten dion Nikap, Ipar Irlandako hip-hop hirukote bada. Motxara, Mogley Bab eta DJ Probai izeneko artistak dira. Rich Pepiat zinemagileak zundutako komedia dramatiko horrek Belfasteko hirukote musikalaren ibilbidea azaltzen du. Taldea ikuspegi provokatzailea erabiliz, Irlandako jatorrizko hizkuntzaren defentsa sutsua egiteagatik da ezaguna. Prime Videon bi telesail. Sari ehiztaria, The Bondsman, beldurra, akzioa eta umore beltza uztartuko dituen telesaila da, hildakoen artetik itzuli den sari ehiztari baten istorioa azalduko duena. Holland aldiz, Nicole Kidman protagonista duen telesaila da, ustezko bizitza perfektua daraman emakumea da, baina bizitza hori desitxuratu egingo zaio berari eta bere lankideari sekretu baten susmoak pizten zaizkienean. Eta Movistarren Oppenheimer pelikula Christopher Nolanek zuzendua, 1945 uztailaren 16an sekretupean lerrarazi zen lehen bomba atomikoari buruzkoa. Eta gogoratu, estrainatzen diren euskarazko nobedade guztien berri izateko, zernonikusi.eus webgunean topatuko dituzuela. Besterik ez kontatzeko guradetik behintzat, badakizue informazio gehiagorako sartu gure sare sozialetan edo kuskuxatu gure atari digitala. Ongi izan eta laster arte.
bezala